atera zanean proiektua aurre egiteko, nire hasi nintzen nire edo kezkatzen zizkidan gaiekin hor bueltak ematen bilatzeko ea ze gai landu edo ze gai ez landu, eta galdetu zenidanean zertaz egingo dugu obra, eta klaronekan bakardadeari buruz hitz egin nahi nuela, eta hori izan zen jatorrizko ideia hori. Gero bakardadearen ideietik hasi ginen hizketan eta aterazan ezerrez izatearen ideia, edo margenean bizi diren pertsonen bizitza nola izango zen ideia hori ez, eta hasi ginen ezerrez izatearen ideia hortatik tiraka eta atera genuen zeroaren ideia, eta hor hizketan taberna batean gure bileretan esate genuen, eske zeroak badauka jokua, eta zeroak dauka joku pilo bat. Osea, klaunak da zerbait oso... Inusiente. Bai, oso inusiente, orduan gauzak esateko edo egiteko, osea, ez daka intentzio txar bat inoiz, orduan joku asko daude.